Politikoan, eta guretzat lehentasunezkoak diren gaiak, nahi ditugu ezari main erdian eta eztabaida politikoaren zentroan. Hauteskunde biharamunean ere biztan dena, garatuko ditugun gaiak Euskal Herriko biztanleen interesen araberakoak direlako, eta Euskal Herriko biztanleen ahangura nagusiak direlako, hauteskunde biharamunean ere lan eginen dugu, tematika guzi horiek gauzatuak izan ditezen behar diren neurri legegileekin. Hauteskunde hauek legegileak dira, beraz aurkezten ditugun, aurkezten diren hautagai guziak, aurkezten dira bihar, biltzarrean, Parisen, agertzeko, eta ondorioz, hemen diren aldarrikapen guzi horiei, erantzun legegile bat, neurri legegile bat zuen, ekartzeko erantzunkizuna ukanen dute. Bagoaz hauteskunde hauetara biztan dena abertzaleen potentzial guzia irudikatzerat, eta abertzalek egunerokoan, terrenoan, lekuan, lekuko, egiten duten indar inbertsio guzia, bilakatzea indar elektoral bat ere bai. Horrekin ezan nahi dutana, azken urtetan, erran gabe doa, abertzalek lan egiten dutela dinamika desberdinen inguruan, proposamen ekarle direla, gogoeta ekarle direla, hainbat arlo sektorialetan indar handiz ere lan egiten dutela, edo herri honen eraikitzen, edo herri honen defentsan mehatxatua delarik, eta potentzial guzi hori, indar sozial guzi hori dugu transkritu nahi, boska, kopuru batean eta indar elektoral batean. Bide horretatik beraz, EH Baiek azken urtetan hauteskundez hauteskunde lortu duen hirugarren indar politikoaren tokia nahi dugu berretsi. Euskal Herria bai, Ipar Euskal Herrian, eskuina zentroa blokeo eta PSaren gibeletik, hirugarren indar politikoa da. Potentzial guzi horrekin eta horrek emaiten duen erantzunkizun guziarekin presentatzen gira hauteskunde hauetarat, eta hirugarren indar politiko toki hori indartzera bagoaz. Aldi berean, peiok eta bi peiok beren kontestuaren aurkezpenean erran duten bezala, erronkak handiak dira eta gure programaren baitan den kontestu global guzi hori hainbat alternatiba lokal emaiterat entxatuko gira, horretan arituko gira, proposamen konkretuak eginez, arlo-zarlo, eta bide horretatik berretsiz ezker abertzalea alternatiba sinesgarri bat dela hemen Euskal Herrian, eta gehiago dena Euskal Herritarren interesen defendatzaile amoratuena eta implikatuena. Bigarren helburua, finkatzen dugun bigarren helburua, bigarrena ordenean, baina behar ba importantena, boska kanpaina honen bidez, Euskal Herria Baiek hartzen du rol bat, Ipar Euskal Herriko botzaren entzunaraztea Parisen. Ordan, zentzu horretan hautatu dugu gure kanpainaren lema, eta kanpaina guzian zehar segituko gaituen tresna honen simboloa ere bai. Nahi dugulako kanpaina honen bidez Euskal Herriari berriz bere botza eman, bi mailetan. Alde batetik iduritzen zaigu, itzordu elektoral bat izan behar dela lehen lehenik herritarrek beren aldarrikapenen, beren beharren entzunarazteko momentu bat. Eta zentzu horretan botza emanen diogu edo botza goratuko diegu herritarrei dinamika sozial, kultural, ekonomiko guziei iruditzen zaigulako denek behar dutela beren tokia ukan eztabaida publikoaren baitan. Bestalde batetik, bozgora gailuaren jola ere hartzen dugu, EH Baiek nahi duelako Pariserat, Frantziar Estatuaren aintzinerat eraman Euskal Herriaren hitza hainbat gai garrantzitsuen inguruan. Aipatuak izan dira jadanik, baina eztabaida pilpilean da instituzio aldarrikapen baten inguruan, eztabaida pilpilean da azpiegitura erraldoien errefusaren inguruan, hizkuntzaren defentsan ere bai eta zerbitzu publikoen defentsan ere bai, guzi horiek dira gai nagusi batzu
unkitzen gaituzenak bete-betean erritar bezala, eta nahi dugu kampaina hau izan dadila Parisaren aintzinean aldarrikapen guzi horien defendiatzeko parada bat, hasteko responsabilitate hori hartzen dugu guk hemen hautagai bezala. Iduritzen zaigulako ere, azkenik, boz goragailu honek lagunduko gaituela Euskal Herritarren hitza urrun Pariseraino helarazten eta Pariseri entzunarazten hemengo geroa baldintzatzen duten hainbat gaien inguruan Euskal Herritarrek dutela hitza eman behar eta zentzu horretan molde transbertsalean gure programetan populazioaren kontsultaren beharra landuko dugu iduritzen zaigulako momentuko aktualitatea egiten duten hainbat gaien trenkatzeko molderik demokratikoena dela.